ahotsa.info. Pasaden astean abokatuen aurkako mate izeneko operazioa salatzeko manifestazioa eginen da Iruñan ostiral honetan. Amaia Hizko abokatuak ahotsa.infoarekin egindako elkarrizketa batean, PPek bake prozesuaren aurka daraman estrategia represiboan kokatu ditu atxiloketa berri hauek, eta era berean euskal preso politikoen kolektiboari berriro erasotzeko erabili dutela. Ba, saiatzea kolektiboa arnasi gabe hartzen, eta arnasa esaten dudanean esan nahi dut asistentzia juridikoa, familiarrena, ekonomikoa, politikoa, dena, ez? Asistentzia eta babes hori gabe utzi, itotzeko kolektiboa saiatzeko urte luzeetan gobernu desberdinek saiatu direna, ez da? Kolektiboa pertsonal mailan da eta politiko mailan apurtzen, ez? Eta hori hori erabiltzea ere, momentu honetan hori erabiltzea ere, hemen ireki behar den erresoluzio bide horren kontra, ez? Eta ja testu inguru txikiago batean oraindik, pues gurea erabili izan du karnaza moduan, pues sektore ultra eskuindar hoiei eskaintzeko, ez? Hizkok ez du uste kasualitatea izan denik operazio poliziala hau Bilboko elkartasun hitzordua ondoren eman izana. Eta sare herritarraren dirua eraman izana salatu du. Argi dagoena da itxoen dutela manifa egin arte manifaren dirua lapurtzeko eta manifaren dirua aurkezteko bai elkartasun ekonomiko hori aurkezteko delito fiskal bat izango balitz moduan edo ez dakit zen nolako krimen ikaragarria izango balitz moduan, ez? Inungo zalantzari gabe bereiek badakite estatu espainolean da Euskal Herrian bereziki gizartea dagoela oso sensibilizatuta olako delitoen olatoko delitoekiko, olako egitateekiko, hain zuzen ere urteak daramatzatelako beraiek lapurtzen eta orain lortu delako einaundi batean hori agertarazten, eh? Hizko abokatuak eskertu egin du jasotako elkartasun guztia eta operazioaren aurrean altxatu diren ahotsak nabarmindu ditu. Arlo pertsonalean ikaragarria izan da gurekin eta gure ingurukoekin jendeak eman digun babes alkartasuna eta bueno, maitasun espresio guztiak izan die ikaragarria eta pues momentu goxoak ez dire momentu hauetan asko laguntzen dutenak, ez? Baina gero ikusi duguna da mobilizazio soziala izan dela izugarria eta gero ikusi dugu ere ohikoa ez den erantzun bat eta izan da abokatuen instituzioena, ez? Bai Bizkaiko kolegioa, bai Iruñako kolegioa eta oso garrantzitsua da nere ustez, baita ere Espainiako abokatuen kontseilua, ez? Eta orduan hori guztia ikusita konturatzen zarena da, gizartea nahiko esan duela, ez da? Hemen gauzak beste modu batez kudeatu behar dira eta hemen irtenbideen momentua dela eta ez errepresio hutsa eta antzuaren momentua, ez? Euskal preso politikoen eskubideen defentsan jarraituko dutela azpimarratu nahi izan du. Baina irmoki salatu du Espainiako Auzitegi Nazionalak ezarritako debekuak eta kontu korronteen baiketa. Azpimarratu behar duguna eta nahi duguna da presoen asistentzia juridikoa bermatuta dagoela. Nola egingo dugun da orain ikusten joan behar duguna. Berez ezin digute debekatu abokatu lanetan aritzea, ezta? Baina egiten dutena da hori egitea atzeko atetik eta hori egitea baldintzatuz guk presoi egin behar dizkiegun bisitak, horiek baldintzatuz eta paralizatuz gure jarduera. Errealitatea delako gaur egun bulego guztien kontu guztiak blokeatuta egonda edo ia guztiak blokeatuta egonda, ez daukagula mediorik mugitzeko, ez daukagu mediorik bulegoak ordaintzeko, ez daukagu mediorik telefono fast fotokopiagailuak martxan eukitzeko, ez daukagu mediorik gartzelatara joateko presoak bizitatzera, ez daukagu mediorik epaiketak egitera joateko Madrilen egoteko.
Estatuak mantentzen duen estrategia errepresiboaren aurrean euskal gizartearen aktibazioan dagoela gakoa uste du Hizkok. Gizartea adierazi du naska egina dagoela ja olako gauzekin eta aurrera ezin jarraituz topatzen garen momentu honekin eta hor dago klabea jendeak mobilizatzea, parte hartzea, sentitzea protagonista eta konturatzea hemen zerbait mugitu behar badugu geuk mugitu behar dugula herritarrok aldaketa nahi dugunok eta hein handi batean horrek hartzen du zera berezi bat hemen Nafarroan, ez? Eta presoen familiar eta presoei eta refuxiatuei eta bereekin gaudela egongo garela eta horixe gure alde eman den babes guztiak itzulpen oso argia dauka beraiekiko, ez? Jendeak presoen eskubideak errespetatzea nahi du, presoen etxeratzea nahi du eta ez daude pres gelditzeko hori lortu arte. Ahotsa.info